Eso, bueno, gaur ezagutuko gara, baina bueno, bestela espadikugu horrez aurre aukera ezagutzeko, ba biditxo aurkezpen honetan edo ezagutuko ga. Ba, bueno, base esan, bani egongo naizela horratzean, beti izaten dut ikastaro bakoitza mundu badala eta nik egiten dutela apur bat gia bezala, baina segun eta zuek nora nahi duzuen heldu, edo egiten duzuen galderen arabera eta ba, ikastaroak beti forma bat edo beste bat hartzen dau. Orduen ni Montessori esaten da moduan izango nahi zuen gia, eta giak egiten duena da ingurua prestatu. Orduan nire helburua izan da bizkat ingurua prestatzea, gero zuek bakarrik joateko ikastaroan zehar. Edo zer gauza zalantza, mesedes foroan komentatu, hausnarketak, asko gustatzen jata, zesangotzuenik, foroetan komentatzea zuen dudak, zuen esperientziak, ze azkenien danon artean egiten badugu, ba, aberasgarriagoa da, eta politagoa, bai? Eta entretenidoagoa, eta dana. Bai, nire saiatuko naiz, astero nire ekarpenak sartzen foroan, bale? Eta bueno, ba, beste barik, ba, ni naiz Lorena, eta foroetan ikusiko gara. Gero arte...